EH Bildutik salatu nahi dugu abortoaren legeari egin nahi dioten erreforma hau gizartearen, biztanleriaren erdiaren kontrako eraso zuzena dela, eta eraso hau larritu egiten du elite ekonomikoek diseinatu beharrean, elite erlijioso atzerakoienek diseinatu dutelako. Ez dugu sinisten Alderdi Popularren emarruan ustezko desadostasun hori dagoenik, gai hau Alderdi Popularrak bere programa elektoralean zeramalako eta gainera gai hau delako programa elektoral horretatik betetzen ari den bakarra. Beraz, iruditzen zaigu orain hain kontra dauden guzti horiek bazekitela zer defendatzera doazen instituzioetara. Beraz, eskatzen duguna da erreforma hau ez dadila egin eta egingo balitz Euskal Herriko instituzioek bideak bermatu ditzatela erreforma honen ondorioak Euskal Herrian ez ditzagun pairatu. Euskal Herriko emakumeok libre eta doan abortatzeko eskubidea izaten jarrai dezagula bermatu behar digute gure instituzioek.